Idiazabal udalak oso interesgarri ikusten du olako prozesu baten abierea eta batipat getortzen egoeratik ikusita eta udal bezala ez dauku nahiko baliabide olako prozesu bat abian jartzeko eta nik uste dut Goieki oso erraminta egokie dela prozesu horik behintzat martxan jarri eta jarraipen bat egiteko. Aizkorriri diagnostiko bat egitea planteatu zitzaion eta bertan enpresaren egoera zintzan aztertu genuen eta guzti horrekin ekintza plan bat sortu genuen. Eta bertan proiektu ezberdinetan parte hartzea gomendatu zitzaigun. Udaletxetik komentatu ziatenen iniziatiba ekimen hau zeola eniko rehonbarra naukela hori argi neuken, denda eta zerbitzuak indartsuago egiteko ekimen bikaina. Zenbait gauzari eskualde izaera eman behar zaio, eta hau da, netzako eskualde izaera eman behar zaion gauza bat. Horrelako ekintzak egitea, Goierri eskualdea indartzen du, eta kate hori indartsu baldin badago, eskualdea ere horrela egongo da. Hortaz, babes hori edukitzea oso positiboa iruditzen zait. Herritar asko kanpora joaten diela hemen daukeuna bilatzea. Gure konsumo ohiturak aldatu barra dauzkeula eta eskuba bota barra daukula argi eta garbi da. Ezin gehaztu udalak eta Goiekik egiten duten lana olako iniziatibak aurrera ateratzeko eta oso garrantzitsua iruditzen zaigu. Guretzat esperientzia oso ona izan da. Horrelako ekintzatan parte hartzea, enpresa lehiakorra izaten jarraitzea eta bizirik mantentzea bermatzen gaitu eta horregatik iruditzen zait ezinbesteko ekintzak direla.